Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Pauso matzean lasterka botegin eta sakea, ezker pareta zazpi kuadroan edo pasa egitea. Pilota jokoa, irabazita galtzekoa. Azken tantora norlenago erronka bizia hor dago. Pilota gogotik astinduz, orain narrotuz, orain bilduz. Aurkakoa mendean hartu, kale egitera behartu. Frontoian badago xerata hori buia eta xalaparta. Artekari eta zaletuak, txaloak eta apustuak. Galtzeak estioak jorik ez dugu xertan lotxaturi. Animo buru hori altxa, izango data errebantxa. Pauso matzean lasterka botegin eta sakea, ezker pareta zazpi kuadroan edo pasa egitea. Pilota jokoa, irabazita galtzekoa. Azken tantora norlenago erronka bizia hor dago. Pilota gogotik astinduz, orain narrotuz, orain bilduz. Aurkakoa mendean hartu, kale egitera behartu. Frontoian badago xerata hori buia eta xalaparta. Artekari eta zaletuak, txaloak eta apustuak. Galtzeak estioak jorik ez dugu xertan lotxaturi. Animo buru hori altxa, izango data errebantxa. Pauso motzean lasterka botegin eta sakea, ezker pareta zazpi kuadroan edo pasa egitea. Erritxi, ez. Gaur ez du txisterik entzun nahi. Jalina zelgi. Gaur asmakizunak ingo ditugu. Begira. Begira, gaur zerbait kontatuko dizut ea nori buruz ari naizen asmatzen duzun. Ritxi? Tira, zer ondo. Begira, hasiko naiz, Nor da? Nire aitaren eta nire amaren umea. Ez da nire anaia, ez da nire arreba, baina nire familiakoa da. Ritxi, nor da? Elgi, sentitzen dut gainenik familiako kontuetan, ez nahi sartzen. Zer sartzen ari zea? Ez, oso kartikular da. Aizu, barkatu, baina hori ez da familiako kontu bat, Hau da asmakizuna, berriro kontatuko dizut. Ea, manoa, etxoin. Nor da? Nire aitaren eta nire amaren umea. Ez da nire anaia, ez da nire arreba ere, baina, aizu, nire familiakoa da. Nor da? Zure familiakoa da? Eta zure anaia? Ez da. Zure arreba ez? Aha, ea asmatzen duzun. Gadaki norden! Asmatu duzu norden? Ea esan, nor da? Zinzan! Baina nola zinzan, eta zinzan? Zinzan? Kontxo berriro, begia. Nire aitaren eta nire amaren ume bada. Ez bada nire anaia, ez bada nire arreba ere. Baina nire familiakoa da. Kontxo, Ritxi, ni naiz. Zuzena? Bai. Oli! Zorionak! La zorionak. Zorionak zuri, zorionak eti, zorionak, zorionak eti,
Ritxi, mesedez. Oso kalita elki. Gustatu zaizu? Asko, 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 asko! Eta ulertu duzu? Ez. Nola? Tututik ere lertu. Atos, momentu, begira. Bira, nire familia... Kedinak! Txoin! Adierazten saiatzen ari naiz, urbildu zaitez, begira. Txuku, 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 txuku. Eta nire familia... Txuku, txuku, txuku. Elgu! Bai, Dena ulertu dut. ulertu duzu? Ei, zergatik ez diozu beste norbaiti egiten? Ei, guazen! Guazen geltoki barrura, ea norbait aurkitzen dugun, Eta txisterak kontatuko diot. Txisterik ez, gaur asmakizuna. Begira, errepaso txiki bat egingo dugu. Nor da? Nire aitaren eta nire amaren umea. Ez da nire anaia. Hau, baneska! Bat bi. Oraindik 10 kilometro falta zaizkigu. 10 kilometro? Ni hemen geratuko naiz, ez zindu gehiago, baina. Pepito. Zizare batek baino indar gutxiago daukazu. Nik ordea oraintxe bertan 100 kilo jasoko nituzke. Norbaitek apostu egin nahi aldu. Iapa! Kaixo asko itierrak! Iapa! Kaixo, Pamposa, moñoña. Pepito, baldakik zer izen. Izarari gabeko mamua horixe, Zer esaten ari zen, Pepito? 100 kilo altxatzeko gauza dela? Oino guzti honek 100 kilo altxatzen dituela. Pamparroia dena. 100 kilo entzun duzue? 100 kilo? Ba 200 esan dut. 200 ez, 300. 300? Ai, txiribitan, mesedez, basurre hau baino basapiagoa duk, Baina, Pepito, mesedez, 300 gramo altxatzeko ere arazoa dituketa, babolio. Inbiriotxuak. Moskeatzen banaiz, 500 kilo jasoko ditut dita. Oraintxe bertan. Perretxiku honek, 50 urte kiloko perretxiku honek 500 kilo altxatu behar dituela hemen gaur geltokian. Asko itiar lagunak egin apostu lasai, beldurrik gabe. Txibiton, ekartzakarria. Ni Pepito, entzun ondo. Orain, 500 kiloko harria jasotzen ez paduk, korrika jomarko duk hemen Azkoititik Bermeoraino. Eta jasotzen badut? Jasotzen baduk, badakit, orduan mirrita txiribiton bidaliko ditugu Santurtzira, sardina saltzera. Ai, Santurtzik, mil moraino, itxazertzetik angatoz, goraino altxata, izterrak siendo tagliato. Hau fantasma. Ixo! Tira, utzi tximukeriak eta asadilanean, Sanson. Zuek egin barrela sai. Hasi besterik enaiz egin. Aizuk, Pepito, baino kontu ze, gerrian minik hartu gabe. Lasai, Maria Pilar. Ikusi eta ikasi.
Pelaz, Pepillo! Fermirri, harrituta ez da. Baina, Pepillo, begira. Ondo begiratuta, orain jabetu naiz. 500 kilora iristeko, gramo bat falta dela, gramo txorriko. Zardagua! Australiako kanguruek ere entzun ditek ikateratako xarata. Ai, Sanson, ni naukide dalila. Honen bestez, aize irabazi dugu gure apostua. Beraz, Pepitxo, orain korrika joan beharko duk, berme oraino. Ai, nik masajista bat behar dut. Ez. Mediku bat! Ai, giltzurrun berriak jarri behar dizkidate. Pepitxo, oantxe bertan salda bero bat prestatuko dizute, eta segituan berehala suspertuko zara. Ai, guazen. Agur, Pepitxo! Ara, txiribiton, begira! Zo dantzariak hemen ditu apostu egingo nuke, zo dantzariak irrikitan daudela bere gorputza batera eta bestera astintzen azteko. Apusturi errazegia duk irabazteko txirrizpio. Apelatx, mundu guztia basaki, gure lagun hauek beti dantzaren irrikitan daudela hoxe, nik jarriko diat apustu zailagoa. Abai, ze apostu? Zemat apustu? Txiribitonek baino hobeto abesten duela. Hori milizkatuta zegok, mirri! Hori irabaztia zeukat beti danik. Txiribitonek desafinatu itendik bere zera turuta erdoiltu horrekin. Eta gainera ez dik inongo talenturik, beraz. Onartuta apustu ez, da? Bai. Zuek nahi edu zuekin nork irabaziko duen erronka hau? Ai, aberki ba. Tira ba, hasi dezagun ba proba. Salatani kontakatilu. Galduko xurumbilloan. Salatari, kontakatilu. Salatari, kontakatilu. Salatari, kontakatilu. Salatari, kontakatilu. Salatari, kontakatilu. Demontre, ai ama, orantxe gogoratu dut Elbi eta Ritxirekin zita jarritan eukala. Ai, zuek ze ikusiak dituzue. Bai? Ba, ia azkarra saltzen diran bestela. Begira. Kaixo, Maitane! Ui, kaixo, bikote, Ritxi, agurtu. Agurtzeko? Agurtzeko? Eta zer esango diot? Ba, nola zer esango diozu, zer moduz? Zer moduz? Zer moduz haude? Ni oso ondo eta zuen, oso txekin ez, Ni ez, bera, nola dago, bera. bera. Oso ondo, azen eskakuska.
Aizu, Elbi, bera, presa dakat, Pepito ere itxoiten ari da, eta, tira, jun bardet. Bai, Maitane, momentu bat izango da bakarrik. Ritxi gaur zerbait kontatu nahi dizu. Ez da, Ritxi? Zer esan geriat? Begira. Asmakizunak gustatzen zaizkizu? Ea, esan. Kagarrunak gustatzen zaizkizu? Zer? Babarruna? Ez, asmakizunak gustatzen zaizkizu? Alargunak gustatzen zaizkizu? Jope, Ritxi, mesedez. Alarguna, baina, Elbi, zertan ari da, Ritxi? Egitan, begira, alde egin behar dute. Kasbaiat, gaur Ritxi erdi lotan dago. Lotan? Nire lotan, oso ondo nago, ezek. Jo, mesedez. Begira, Maitane. Beno. Maitane. Agur, egitan. Ez, txon. Ritxi, asmakizun bat kontatu nahi duzu. Ez da, Ritxi? Ritxi, zein da, asmakizuna? Asmakizuna? Bai. Zer asmakizuna, Elki? Asmakizuna, Ritxi, asmakizuna. Nahi gadizu, txisteka kontako dizu, txisteka. Txisterik ez, gaur asmakizuna. Begira, zuk esan nik esango dizudana. Dena? Dena, begira. Nor da? Aurrera, aterekete duzu, Ez, kontxo, ez dago inor. Egitan, presa daukat egitan, begira, nik sentitzen dut baina. Segundutxu bat, txopizka bat, Ritxi, nik esandakoa dena errepikatu. Dena? Dena. Hanga, dena? Dena, kontxo, dena. Hasiko gara, berriz. Begira. Nor da? Oso ondo. Ez, oso ondo ez. Oso ondo ez. Berritxi, mesedez. Nire aitaren eta nire amaren umea. Nire aitaren eta zure angaren umea. Ez, nire amaren umea. Zure aitaren eta nire umea. Ez, Ritxi, ez. Aizu, Elbi, egitan, bera, nik presa daukat, zertan geratzen gera, horrela ez dago modurik, Rin. Ui, Maitane. Telefonoa jotzen ari dena. Telefona? Zuzak azu telefonorik? Ixo, disimulatzen ari nez. Ez momentua, begira. Esan, nor da nire aitaren eta nire amaren umea? Errepikatu. Nor da nire aitaren eta nire garen umea? Oso ondo, berriro. Nor da nire aitaren eta nire garen umea? Azken aldiz. Nor da nire aitaren eta nire garen umea? Oso ondo. Maitane? Zer, Ritxi? Bueno, zertan ari ginen? Nor da nire aitaren eta nire garen umea? Oso ondo. Jarraitu. Unge horrek anaga dauka. Ez dakire naia. Ez dakire arrega ere. Guzti kontrakoa. Ritxi kontuz. Osea da, angagin arregaren izegaren koñatua da. Goian gero. Nora gaintzera, Elgi? Beno, Elbi, agur, egitan. Azken aukera bat, mesedez. Azken aukera. Ritxi, mesedez, orain, ondo esan, gero azenario bat emango bizut da. Aze ondo. Begira. Ea, esan. Nor da? Nire aitaren eta nire angaren ungea. Ez da nire naia, ez da nire arregare, gainan nire zangineako da. Nor da? Edo jakingo. Pa, orain bai, oso erraza da. Ritxi, zuzara? Ez, utsegin duzu, dakizu. Nola, baina Ritxi, zu ez balin bazara, nor da orduan? Elgi! Ritxi, Zer, inusente galanta zera. zergatik? Kontxo, ez duzu tutik ere ulertu. Aha, gezurra! Engin enteratzen ez dena zuzara, Elgi. Guazen hemendik barrura ensaiatzera. Agur, Maitane. Agur, txetega! Tira, ba, agur. Ze, hau txaben, Ai, ja. Pepito, Felipe gozeak amorratzen dago? Pepito! Hemen gara. Entzaude? Ai. Ara, Pepito! Sorry, bai, Pepito, kontaia zuzemuz gerria. Hobeto, baina gaur ez dut lanik egingo. Nola ez tira, baina lasai, gaurko ikaskinterredek ongi baino beto asetuta utziko dute Pelipen. Ederki. Hoi, eta gainera elkarrekin jokoan arituko dira, ez da, lehiatzen gure sari potoloa etxera eraman nahi dute. Zer,
aposturik egiteko prest? Ez, eskerrik asko. Ni lehenik eta behin nola moldatzen diren ikusi nahi dut eta gero-gerokoak. Ai, tira ba, hori baino lehenago, ezagutu egingo ditugu. Ia ba, lehenengo finalerdian, zeintzu dauzkagu, lehenengo finalista izateko hautagaiak? Eneritz Egizabal. Oso ondo, Eneritz. Ia, kontaiazu, zuk ikastolan zein duzu asignatura gustokoena? Euskara. Euskara? Ara, eta familian zeinekin konpontzen zara hoberen? Amarekin. Amarekin, ara? Oso ongi. Tira ba, eta bigarren hautagaia zein da? Jon Alberdi. Jon Alberdi, esan ozenago motel indarrakin. Jon Alberdi. Oso ondo. Aizu, Jon, da, zuk ikastolan zein dakazu gustokoen asignatura? Matematika. Matematika, ara, azkarra izango zea orduan. Eta familian zeinekin konpontzen zara hoberen? Aitarekin. Aitarekin, beraz bat amarekin da beste aitarekin. Baina gaur Peliperekin konpondu behar dira ondo, Ea, ikustagun nor dugun hemen, nor da ikazkin dotore hau? Idoia Aranbarri. Idoia Aranbarri, ondo, eta ondo bazkaldu etorri zara? Bai. Bai, ze bazkaldu duzu? Lentejak. Lentejak oso ondo, indartxu orduan, eta nor dugu ikazkin fuerte hau? Asier Andreu. Asier Andreu, zer bazkaldu duzu? Lentejak. Ara, lentejeroa gaizue. Bueno, balenak aurkeztuta daude, eta nor falta zaigu? Felipe, beraz, etor dadila! Tira. Gaurkoan ziur nago eskibizio galanta egingo dutela. Ia ba, Eneritz, beti bezala gorriarekin hasiko gara, beraz, hartu zure lekua hortxe data, eta animo aurrea! Aupa, Eneritz! Bat! Hiru! Lau! Sei! Hoi da punteria, etorri nera, Eneritz! Tira ba, Eneritzek 6 hartu ditu, erakutsi digutze punteria eharra dakan, Eneritz, eta orain, bai, Jonen txanda da, Jon, hartu zure lekua, eta animo aurrea! Aupa, Jon! Bat! Bi! Aupa, Jon! Hiru! Bost! Sei! Zazpi! Oso ongi, Jon! Tira ba, lehenengo finalerdian puntuak eta horrela geratu da. Eneritzek 6 hartu ditu, baina Jonek berriz 7, beraz, lehenengo finalista Jon dugu, zorionak, Jon, Animo! Itxen bankoan eserita momento baten, guk bigarren finalerdia egin behar duguta. Idoia eta Asierren txanda! Tira ba, Zorte hon! gorriarekin hasiko gara, beti bezala. Idoia, hartu zure lekua, eta animo! Aupa, Idoia! Animo, Idoia! Bat! Etorri, Idoia! Tira, Idoia Aupa, bat Idoia. bakarra sartu du, baina ikusi beharko dugu Asierrek zer egiten duen, Asier? Tira, hartu zure lekua, eta animo, Aupa, Asier! Bat! Oso ongi, Asier! Tira, etzan oso zaila Asierrek irabaztea, baina horrela geratu da. Idoiak bakarra sartu du eta Asierrek 5, beraz, Asier dugu bigarren finalista! Tira, guazen danak aurrea, guazen askar! Maria Pilar! Ja, ziztu bizian, errepaso txiki bat egingo diogu jaurtiketari. Lehenengo finalerdian Eneritzek 6 hartu ditu, eta Jonek berriz 7, beraz, Eneritz etzera eskutsi joango etxera, kamiseta hau zuretza da, eta orain bai, gaurko lehenengo finalista, Jon daukagu, zorionak, Jon! Ondo, aizue, eta bigarren finalerdian, Idoiak ikatzati bakarra sartu du, beraz, kamiseta eramango du berarentzat, eta gure txapelduna, gure finalista, Asier izango da 5 ikatzati sartu dituelako. Ondo, motel! Beraz, finalean, Jon eta Asier zeinek irabaziko du, Jonek edo Asierrek, hasi zuen artean apostuak egiten. Agian irabazle izango zeate. Gero arte! Agur!
Ideia! Partaile bat. Zuk? Bai? Txaloak! Bai. Hemen jarri. Ideia. Poltsa. Paperezko poltsa. Eskua. Zerbait? Eskua. Ideia. Eskularruak. Ikutsu bat. Bat. Oi? Desagertu. Ideia. Zuk. Gallina bat. Indarra? Indarra? Ez! Indarra. Ikusi, a ber. Murriztu! Ideia! Hartu, poltsan. Hemen. Fush! Indarra? Indarra? Bai! Indarra gehiegi. Hakuna Matata. Ai! Finalaren ordua! Onartzen diazu apustua. Ba bai, nik Asier Andreuren aldeko apustu egingo dizut. Ba, nik Jonen aldekoa. Baina lehenago gogora ditzagun bat zeintzuk dauden finalean. Lehenengo finalista Jon Alberdi Zulaika daukagu. Berari asko gustatzen zaio mendira joatea eta batez ere futbola gustatzen zaio. Eta futbolari gogokoena Xabi Alonso du, ezta? Eta bigarren finalista berriz Asier Andreu dugu. Kirola, musika, marrazketa ditu gogoko eta Donostiako Aiton Amonak eta bere klaseko lagunak agurtu nahi ditu. Ondo, batxalo bat mesedez gure finalistentzako. Eta nor falta zaigu, Felipe, bator Felipe! Tira, Felipe, iritsi da, eta Jonekin hasiko gara, bai, Jon? Hartu zure lekua. Eta hor txindarrakin finala data, Hau, bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Ui! Zortzi! Bederatzi! Tira, ez da bat ere gaizki. Jonek gure rekorra hautsi du. 10 sartu baditu, Jon, ez da bat ere gaizki. Tira, ikus dezagun orain Asier zeite duen. Hau, Asier! Animo, Asier! Bat! Bi! Hiru! Lau! Oso ongi, Asier! Tira, Asierrek 4 sartu ditu eta ez da bat ere gaizki. Guazen danak aurrea. Eta errepaso txiki bat egingo diogu gaurko norgehiakoka mundiala izan bai da. Azteko Jonek 10 sartu ditu. Gurre rekorman daukagu hemen 10ekin eta Asierrek 4. Beraz, nun daude opariak? Bizikleta dator, rara! Asier bigarren geratu denez, motxila dotorea berarentzat. Hori da, alaitu arpegi hori Asier, motel ondo da. Irribarre bat. Eta orain ba, Jonentzat txirrinda potolo hau. Hau zaion. Oso ondo.
Zer, bebe jo, guazen txerrendan ibiltzea? Bai, beste aposturen bat onartu barko dut. Guazen! Venga, gerarte! Beste aukerarik. Ez 10 eta ez 8, Mirri. 5 aukera ditu. 5 aukera, orain kantatu behar dugun kantua zein den asmatzeko. Bost aukera, asmatzeko, bost. Behin edo behin. Ez. Bat. Katxorri miliputxi. Ez. Bi. Panistik natorren. Ez. 3. Txirrista txingo. Ez. 4, azken aukera. Bakar bat, Mirri. Pintxo. Zan. Ez. Utxe egin duk. Hasta putza. Belas. Gure zorra. Todo? Zea beste aukeratu duzu bat, seguru itxusin mortala dela. Ez kantu polita dukalaia zoragarria, distiratzua pozgarria. Zirtzart! Wow! Zirtzart! Ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Muntua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori luklukainka. Zirzart, notizia dakar. Zirzar, soñuta zalapar. Zirzart, eguzkia berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Errepublika gora! Ai, mutila, hori luklukainka. Zirzart, notizia dakar. Zirzar, soñuta zalapar. Zirzart, eguzkia berde jarri dela bar. Mirri, behin baino gehiagotan esan diat, Mirri, kantuak ondo ikasi behar dituala. Batzuten ahaztu itxezizkik letrak, motel? Gezurra! Nitzaidak inoiz esten, ederki esan diat, Errepublika gora, Primera esan diat, txiribitoni azten zaizkiok, Noski ez du garritzakoa, neurona bakarra baitauka gazta hundi hortan. Tira. Mirri, txibiton argi dagoena da, kantuan ez daukadala nik parekorik. Beraz, niri egurra emateko beste zerbait asmatu beharko duzue. Eroain beste apustu bat nahi? Trabesian egin nahi? Zergatik, ez? Itxoin pixka bat, berehala ikusiko duk zer den ona! Zer asmatuko tezuen orain honek? Artaburu honek, ez du gauza honik, Voila! Arrautz kontua dukau. Xiruitzen, begira, dozena bat arrautza, Bai. Hai, 6 egosita zaudek. Apustu egin nahi? Nik ez diat beldurrik, eta Mirri ausartu baldin bada, txirria hundia nola kokildu, Asmatu beharra zagok, zein dauden egosita. Ausartzen esan. Beraz, 6 egosita eta 6 freskuak.
Eta egosita zein dauden asmatu behar. Hori sieste egitea baino errezagoa da niretzat, Mirrita Txiribito. Horren erresa baldin bada, ea, ikusteko aukeratutako arrautza egosita dagoen edo ez, ire txaketa eder horren kontra puskatuko diau. Konforme? Bai, ze arraio. Huts bat bakarra ere ez diat egin. Aderki, orduan, nahi duanean aukeratu lehenengoa. Hau. Hauxe? Hori da. Attenzione, attenzione, attenzione! Apenas, arrau saltarina, Txirri sentitzen diat, baina... Tira. Orain patata tortilla ematen duk. Guk tortilla frantzesa. Garrantzirik gabeko, istripu txiki bat besterik ez da izan. Hau, nioni, baina... Auto, Txiribiton, eta hau, hori da. Tira, hemen daukak nire bularra zain. Jo, lasai. Txirri bat ere ez duk asmatu orain arte. Ea. Txiton biok batera. Ea asmatzen duan. Bat, bi eta hiru. Ai, Bera, sei freskoak eta sei gogorrak. Horrek esan nahi du, oraindik ere bat badela freskoa. Bai, bakarrak... Aukeratuzak bai horrek, Mirri. Hori ez xokiat astirik, Bai, bakarra bestiak gogorra dituk. Aukeratuzak bere arraio. Mesedez, astirik ez duela esan diat, Serio, aukeratuzak ik. Aio, pelaio. Mirrik, ziria sartu digula uste dut, ezta? Ta izten egiten diok barle kokodrilo aurpegi horrekin, Txiribiton? Ziria sartu didate bi hauek, Ba, hau ez da hola geldituko. Orain ikusiko dute hauek norekin sartu diren. Erakutsiko diet nor den hemen txirri handia, bai noski! Ze irukotea, orain ere apostu kontutan sartuta. Ai. Nik eskarmentu galanta jaso dut. Ez dut eurekin berriro traturik egingo. Beldur naiz, Ziria gora Ziria bera, ez zote direna serratuko. Akaso? Zerbait buruatu zaizu nagusi? Bai, epaile profesional bat ezagutzen dut. Berari otxingo diot telefonoz, eta gertokira etortzeko esango diot. Txirri, Mirri eta Txiribitonek erronka bizian jarraitzen badute epaiaren laguntza beharko dugu, seguru. Bai? Anastasio trapitxero baitia, bai. Kaixo, maitane naiz, maitane segurola. Aizu, oso argi entzuten duzure hotxa, argi eta garbi. Neska, ni ere ederki entzuten zaitut. Badirudi hementxe bertan zaudela. Aizu, begira, Anastasio, gauza garrantzitsuagorik ez balin badaukazu, Azkoitiko tren geltokira gonbidatzen zaitut, Kasualitatea, neska, ni ere tren geltoki batean nago. Bai? Baina, ta non? Itxin pixkat, aizu ez herri dau. Kasualitate bikoitza, neska. Ara, Anastasio, azkar etorrizea benetan, hemen txizadeta. Neska, ni ere harrituta gelditu naiz. Begira, Anastasio, hau, Pepito da, geltokiko makinista. Anastasio trapitxero baitia. Zure zanetara. Gorri lordin, Pepito. Gorri. Urdin, txotxolo burdin! Bidai txartelik erosi duzu? Ez? Eta, zer dela eta gonbidatu nauzu geltoki honetara?
Ba, etorri nerekin Anastasio, dana kontatuko dizut. Etorri. Begira, txirri eta txirri ditonek, apustu egin dute, eta orduan... Ai. Txenoa, Aha. Ideia. Musika. Txaroa! Txaloa, bat eta hiru! Dantzatzeko momentua. Ideia, txaloak, bat eta hiru! Adi! Ideia, txaloa, bat eta hiru! Zatiak! Korrilla! Korrilla! Ez? Korrilla? Ideia, txaloak! Berdea! Burdina! Orilla! Ideia, lau batian! Lau batian! Txaloa!
Ai. Entzidazue, nor da kirol girotan txapeldun, Txirri, Ea esantazue denon irekin, Osondo, orain ikusiko dute Mirri eta Txiribiton zirtzilloiek norekin sartu diren. Txinga jokoan, tokan eta lasto fardelak altxatzen, jaun ta jabe izango naiz ni neu. Bai noski! Ze Txirrin gure bila arintzen? Agian bai eta agian ez. Txapelduna hitza entzun diagu, eta noski pentsatu diagu, baten bat gure bila xabilek, Txapeldunak guixaten gaituk eta beti. Zer da, Txirri, Txikeilandia? Txiribiton, kategoriako txingak, Kategoriako txingak, mingain puntarekin altxatuko ditian nik ikusuk. Enauko ondo berotu, Enauko ondo beratu, baina, Txiribiton, entrenatu behar diagu, Guaxemak, Txiribiton. Zatozte zuek dio, zatozte zurrutira joan. Entzun ondo. Apostu egin nahi dizuet. Aste osoko postreak jarriko ditugu jokuan, ni baietz zuek baino kirolari hobeagoa izan. Txirri, ezin diago olako aposturik onartu, gero, aste osoak osak amorratzen niongo aixeta. Zer? Pixuak direla biek? Nik etzio bat, apustu erinungo beldurrik, Txiribiton. Onartzen duzue apustua, bai ala ez, Bai, guk beti asmatu egiten diago eta. Tira. Bai, Eaz batzen dizun, Tiburtzio, gorri ala urdin? Gorri. Urdin, txatxalo burdin! Zuek egin apustu, hementxe datoran Anastasio epaile izateko prestu. Trapitxero beite janon euzu. Munduko epailerik onena. Begira, paile jauna, apostu egin diet hauei, aste guztiko postrea, eta ez dira hau sartzen. Normala perretxuku txiki honek apusturik ez egitea. Galdu egingo du. Gorri ala urdin. Ez gorri eta ez urdin. Txirri apustua galduko duk, eta lasto sustarra baino meago geratuko aiz, Potxotxo, kendu trasteriok hemendik. Epaile jaun jakintzua, traste horiek txinga jokua egiteko, zera, txingak dira. Txingak, jakina. Gorri ala urdin. Jopilas noiz hasiko gara apustuan. Erne Mirri, nahi duanean! Nire txiflo entzuten duzuenean hasiko zarete korrika. Eta ez ahaztu txingak. 1, 2 eta 3. Geldi hor, arraioa! Baina nork eman dizu baimen azteko? Ni zure txirritu entzun dute argi eta argi baietz. Ez, txifloa ez. Hori nire sabelaren oiua izan da. Jarri zure lekuan, venga. 1, 2 eta 3.
baina irabazi egin diat. Sentitzen diat motel. Oso txarra zara, zapaguru! Irabazlea esne aurpegia duen kaiku hau izan da. Zer da hori? Flanak egiteko moldea? Hori txirri narru sendoak indugun amarrua izan da. Trampa itzela egiziguk, Trampa! Zaudete, Mirrita Txiribiton! Begira. Zuen postre flan eta pastel guztio, goxo guztio horiek, nire sabelaren atarian daude dagoneko, baina zuen protestak entzunei ez ditudanez, errebantxa emango dizuet. Onartzen? Toka jokoa antolatuko dugu orduan. Animo, kankaiu kuadrilla! Bizkor, irabazteko irrikitan dago eta. Zerra jo dau? Hauze izango dira, ba. Zitzak, baina zu nunik hasi duzu epaile izaten, Zirkoan? Fitxak, jakina. Banekien, probetan ari nintzen. Hasi ingo gara orduan? Hasiko gara, ez dugu denborarik galdu behar, Atanasio? Atanasio ez. Anastasio. Kompromet? Bat, bi eta hiru. Zuen nirekin baten, bat! Bi! Hiru! Eskeraz. Lau! Atzea. Bost! Sei! Orain txirriren ordua da. Bat, bi eta hiru. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Aski da. Txirrik denak asmatu ditu, eta mirrik bat bera ere ez. Ez da txiripaz ere! Zero, pastelero! Txirri da irabazlea, beraz? Gora Euskadi apostolari! Zer dio babarrun jale honek? Zer dioen? Hor ez dagoela txirriren fitxarik, Berri bere txirriren amarroa izan da. Trampa! Hau da izkandila! Aizu, noiz irtengo daurrengo trena? Azkoitira junbarra daukat? Lasai, gizona, lasai, azkoitian gaudeta. Baina ara, Mirrita Txiribiton ez dakizue galtzen. Hori da gertatzen dizuena. Nik bi lehenengo probak irabazi ditut, baina tira, orain egingo dizuet azkeneko erronka bizi eta gogorra. Urte osoko, entzun ondo, urte osoko postreak apustu egingo dizkizuet, lastofardelak jasotzen. Bai, ala ez onartu? Erki, komprome, hau ba. Ea ze amarru prestatu duen oain txipiroitu nante honek. Erki txibidan, ala, txasoian, berotzen. Animatu txibitan mesedez, animatu. Mira, lasto fardela meriendatu behar duzu. Mesedez, txiribitonek horrekin, azteko ere ez dauka, Normalean, txeko rosoa meriendatzen du eta... Berehala ikusiko dugun nor den garailea. Baina, Txiribiton, mesedez, atzak beste lasto fardela, mesedez, nik altxako diat onoko hauta. Ez. Txiribiton, gaitu fiatzen, jarre handi beste aldean, eta txirri hemen. Aiztue,
zertarako nago ni hemen, Turismoa egiteko? Aukeratu dezala txirri, bere izan da irain arte garailea? Mila esker, epaile jauna. Zu bai zerela gizon, zuzena eta justua. Txiton. Ederki, baina kontaketa baspare, denon artean egingo dugu. Baina ez bat ere pio, denon artean, zenbat altxaldi egiten dituzten, Bat, bi eta hiru. Ja. Bat. Bi. Hiru. Lau. Akabo denbora, txibiton, lau jasoaldi, espektakularra, izugarria. Hori da indarra, txibiton. Lau. Sardina baka, lau. Osondo, txiribiton. Aizu, bai ez nik zazpi jasoaldi egin. Beste amarru bat seguru. Ea. Bat, bi eta hiru. Ea. Bat. Bi. Hiru. Azkarra. Acabo demora, igual da. Acabo. Vamos. Zizare txuria ematen du? Egosi gabeko espagetia. Baina bera da indartsuena. Eskerrik asko, epaile jauna, eskerrik asko. Jaun Andreok, lagunok, zuekin Euskal Herriko morroskoa. Indartsuena. Erki, danak enganjo baituk, Aprame. Epaile hori kaiku galanta da, Errealaren arbitroa baina okerragoa. Badak izerden hau txiribiton, Lotsagabe horrek merezi duen sari potoloa. Saria. Eman egurra, txiribiton, eman egurra. Buru handi eta erraldoien festa? Aiztue, ni epaile profesionala naiz, Profesionala eta serioa. Apustu egin nahi aldezue. Gorria Laurdin! Atanasio Txapitero jauna, Apustu gehiagorik ez, Txirrik irabazi du apostua eta lehenengo saria eraman du. Baina orain, bigarren saria banatzea falta zaigu gaurko postrea. Osondo! Eta anork irabazi du bigarren saria? Zuk zeu noski, Anastasio Txapitero, hon egin dagizula! Segi, Bamorio! Segi! Aizue, non ibilikote dira Anastasio Txirrimirri eta Txiribiton? Uste dut gauza larriren bat gertatu dela, bai jauna. Aizue, zuek ikusi aldituzue? Ara, baina Anastasio, zertan ari zarete? Zer gertatu da ba? Erokeria itzela izan da. Ondamena, nahazpila kaotikoa. Ia, lasaitu zaite eta konta iguzu dandana asiratik, ia. Zure lagun horiek, zentzugabeak dira, lotxagabeak, beti liskarretan sartuak.
Barkatu Garbine, baina zure laguna burutik jota dago. Baina, Anastasio, zu lege honeko gizona zara, eskola zarrekoa, orekatua, ze gertatu da, txirri eta txiri bidonek apostua egin dute azkenean? Apustua? Bai, apustua. Ea, korria laurdin, txuri edo beltz, txakurra ala katua. Nahi du apustu egin. Anastasio! Travesian egin nahi duzue? Balferrik ari zareten irekin, Tximinoa naiz! Tximino itxusia eta ez epailea! Haze harrika da, tipo hau nire aitona baino kerrago dago. Ai, Anastasio, azkenean zuri ere, salda bero bat prestatu beharko dizute, Orain ez nahi tximua, Orain elefantea naiz! Apustu egin nahi duzue? Gorria laurdin! Ez dakit zer egin dioten hiru alprojo horiek, baina tipo hau larri dago. Oso larri. Bai, hobe dugu peli deitu eta hau etxera eramatea. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe,